Gaur, Gipuzkoako diputatu nagusiak aurkeztu dituen datuak kezkagarriak dira eta kezkatzen gaituzte. Gipuzkoan zergen artean dagoen desoreka agerian uzten dutelako beste behin, desoreka handia. 2025ean aurreikusten denaren arabera, Gipuzkoan bilduko diren zerga guztien 177 herritarrek eta kontsumitzaileok, langileok ordainduko ditugu. Aurreko urtean baino 2 gehiago izango da gainera. Bitartean, enpresek aurreko urtean baino gutxiago ordainduko dute. Mozkinak dituzten enpresek aurreko urtean baino gutxiago ordainduko dute. Desoreka handia da. Eta handia da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zerga sisteman. Oso desberdin zamatzen dituelako edo zergapetzen dituelako aberatsak edo irabazi handiak dituzten enpresen mozkinak herritarrak edo langileekiko. Erabaki politikoa da herritarrak zamatzea eta aberatsenei mesede egitea. Izan ere, zerga sistemak diru-bilketa justua, ahalik eta modu justonean egin behar du, gero horren banaketa ere ahalik eta modu justonean egin ahal izateko. Eta orain, 2026ko aurrekontuak lantzea tokatzen da. Lehentasunak finkatzea, eta EH Bildun gureak garbi ditugu. 2026an, Gipuzkoako zahar egoitzetako plaza publikoengatik tarifak murriztu beharko lirateke. Diputatu nagusiak aukeratu egin behar du. Aukeratu egin behar du, abortatzeko eskubidea zalantzan jartzen duen Alderdi Popularrarengatik edota immigrazioa eta seguridadean hasten dituen Alderdi Popularrarekin adostasuna egin, ala politika publiko berriak landu Euskal Herria Bildurekin.